Lehenik eta behin aplikazioan aldaketarik ikusi ezean, desinstalatu aplikazioa eta deskargatu berriro izanbidea aplikazioa. Ondoren, sartu zure izena eta pasaitza. Oraindik ez baduzu izena eman, erregistra zaitez. Aukeratu zure argazkia eta bete eskatzen diren datuak. Ez ahaztu profila argitaratu botoia aktibatzea. Barruan zaude, orain, has gaitezen menua errepasatzen. Bilatu profila atalaren barruan, zure inguruan ezarritako datuak ikusi eta editatu ahal izango dituzu. Eskuineko arkatzari klik eginez. Baita, profila aktibatu eta desaktibatu ere. Atal honetan, jarraitu ditzakezun kideak ikusteko aukera ere izango duzu. Honela, zure inguruko lagun edota atsegin dituzun taldeak jarraitzeko aukeraketa egin ahal izango duzu. Aktibitatea atalaren barruan jakinarazpenak eta zure profila jarraitu nahi duten kideen eskariak izango dituzu ikusgai. Bertan, eskari bat jasotzean, onartu edo atzera bota ahal izango duzu. Sailkapena atalaren barruan, eguneko sailkapena ikusi ahal izango duzu. Nire sarea atalean, zuk jarraitzen dituzun kideekin osatutako sailkapena ikusiko duzu. Eta orokorra atalean, eguneko sailkapen orokorra ikusi ahal izango duzu. Hasiera atalera itzuliz, ikus ditzagun gehitu diren aldaketak. Egin klik ekintza gehitu botoia, eta aukeratu egitera zoazen ekintza mota. Arraunean, bizikletan, igerian, korrika, oinez, patinetan, aukeratu zure ekintzarekin identifikatzen duzun ariketa. Edota gehitu eskuz, zure kilometro kopurua. Eta ez ahaztu, amaitzean gelditu botoiari eman. Prest al zaude kilometroak gehitu, kideekin lehiatu eta talde ekimenetan parte hartzeko? Eguneratu zure aplikazioa. Jarrai dezagun bidean.